emakumeok Euskal Herriko mugimendu feministaren babesarekin, azkenaldian gure komunitatean astindu duten gertakarien inguruan azalpenak emateko elkartu gara. Baina aurretik, EAJ egiten ari den instrumentazioa salatu nahi dugu. Munduan zabaltzen ari den olatu erreakzionarioarekin bat egin du. EAJ-ari eta patriarkatu zaharkituaren ordezkari guztiei, juristei, kazetariei eta gainerakoei argi eta garbi esaten diegu. Gezurra esaten ari zarete, eta badakizue gezurra esaten ari zaretela. Marra gorri guztiak gainditzen ari zarete. Inoiz ez da halako moduan erabili indarkeria matxistak eragiten duen mina norberaren interes politikoen mesedetan. Hauteskunde kanpaina goiztiar batean zaudete, gezurrak zabalduz eta gure herrietako giroa pozoituz. Emakume bakar batek ere bere burua babestuta sentitzeko mugimendu feministara jo behar ez izateko lan serio eta zorrotza egiteko gai ez bazarete, utzi trabak jartzeari eta alde egin gure bidetik. Gure herrian bertan PPek, PSek eta EAJak gure hitzak lapurtzen dituzte eta edukiz ustu. Erasoak jasandako emakumeak erdigunean jartzen omen dituzte, baina zergatik ez duzue egia esaten. Mugimendu feministak hamarkadak daramatza indarkeria matxistaren sustraiak eta adierazpenak aztertzen eta horietan sakontzen. Jurista, legegile eta politikari askok egin ez duten bidea egiten. Orain berriz gu desprestigiatu, gutxietsi, barregarri utzi eta kriminalizatu ere egin nahi gaituzue. Ez dugu onartuko zuen joko politikoan sartzea. Ez da gu eta indarkeria matxista pairatu duten emakumeek zuen interes politikoen mesedetan erabiltzea ere. Aurrez aurre izango gaituzue. 2024aren bukaera aldera, herriko dantzari ezagun batek emakume bati egindako erasoaren testigantza iritsi zitzaigun. Guk bilatu gabe, emakume gehiago gerturatu zitzaizkegun, amorru eta nazka berdinarekin. Denek antzeko kontakizunak zituzten. Emakume haiek erabaki zuten justizia tradizionalean ez salatzea. Epaitegietara ez eramatea, alegia, patriarkatuaren erramienta baliatzen dituen justizia horren aurrean ez salatzea, baina bai beste bide batzuetatik geldiaraztea. Erabateko konfidentzialtasunetik egindakoa onartuz eta eragindako mina aitortuz, prozesu erreparatzaile eta eraldatzaile baterako bidea egitea eskatu zitzaion. Denbora honetan guztian, gezur eta zurrumurru ankerrak barra-barra zabaldu dira gure herrian zehar. Sare sozialetako anonimotasunetik bakoitzaren usteak egia borobila bilakatuz. Mugimendu feminista erasotzailearen konplize izan garela esan dute. Interes politiko jakinak izan ditugula. Pankartarekin salaketa publikoa egitea exigitu digute. Duela bilabete, Kukaik presa zeukan. Gida batzordeko bozeramaileak ezker eskuin zabaldutako gutunaren bidez, prozesuaren oinarriak haustea erabaki zuen. Emakumen nahi eta beharrak kontrajarriz, konfidentzialtasuna apurtu zuen. Berak erabaki zuen erasoak arinak zirela. Berak erabaki zuen jarrera desegokiak baino ez zirela. Gure izena eta erasotutako emakumen nahiak baliatuta, herri osoari laguntza eskatzen zion erasotzailearen izena garbi uzteko. Dantzariak onartua zuela esanaz, eta gure komunitatearen zutabeetako bat denaren aitzakipean. Ordutik hona, komunikabideetan egindako deklarazio, prentsa adierazpen, edota herrian sortutako aliantza patriarkalaren bidez, behin eta berriz saiatu dira marko hori ezartzen. Emakumeok aski ongi ezagutzen ditugu herriko senyoro eta aliatuak. Hau guztia gutxietsi eta minimizatzen dutenak, tontakeria bat iruditzen zaienak. Gizonen arteko aliantza auspotzen dutenak beraien praktikak kuestionatu beharrean. Beraien usteen kontrara benetako prozesu erreparatzaile batek egindako kaltearen onarpen sakona pribatutasunetik egindako lanketa eta biktimen minarekiko errespetu osoa eskatzen du. Eta kasu honetan ez dugu halakorik ikusten. Eskatutako prozesu individualaren pribatutasuna baliatuta, erasoak egin zituenak marketing kanpaina bat egin nahi izan du. Bere aurpegia zuritzen saiatuz. Beraz, guk argi dugu. Erasotzaileari eskatutako prozesu erreparatzailea ez da ez garbia, ez erreparatzailea ez da zintzoa izan. Bestalde, maiatza hasieran neska gazte talde batek jakinarazi zigun
bertso eskolako kide bat salatu nahi zutela. Askotan gertatu ohi den bezala, neskak beraien artean hitz egiten hasi eta kontakizunek antzekotasunak zituztela ohartu ziren. Botere harremanez hitz egiten zuten, mendekotasunaz, manipulazioaz, isolamendu saiakerez, jazarpenaz eta erasoez. Beraien haserrea handitzen joan zen, lehendik ere, beste eraso batengatik bertsozale elkarteak irakasle hori protokolo bat irekita ziola jakin zutenean. Berak onartu eta sinatutako protokolo hartan, bertsolaritzatik kanpo egotea eskatzen zitzaion. Bistan da, protokoloak ez zirela sekula bete, eta beraz, neskek erabaki zuten salaketa publikoa egitea. Bertso irakasle hau geldiarazteko eta urteetako impunitatearekin amaitzeko helburuarekin. Bi kasu ezberdin, baina biek erro berarekin. Gure jendartean errotutako indarkeria matxista. Berdin diote ñabardurak, xehetasunak edo intentsitateak. Boteretik eta zigorgabe sentitzetik datorren indarkeria da. Gizon horiek ustezko boteretik ez zuten aurre ikusten salatuak izango zirenik. Ze banaketa eta ze min eragingo zuten gure komunitatean. Ze ondorio ekarriko zizkieten beraien familia edo lagunei. Erasotutako emakumeak ere komunitateko kide dira. Nor gogoratzen da beraietaz? Gure buruari galdetu beharko genioke, isildu baziren, zergatik isildu ziren. Beste batzuk gorputza jartzen ari dira publikoki, ze ondoriorekin. Emakume guztiok prestal gaude telebistan edo egunkarietan agertzeko eta gure minak jende guztiaren aurrean salatzeko. Zergatik eskatzen zaie beraiei erasotzaiei baino gehiago? Erasotuak izan eta zergatik jartzen zaie jo puntuan. Gu ere, Oreretako asanblada feministako emakumeok eta bertako kide garen talde eta norbanakok bagara komunitate honetako parte. Emakumeok askatasunean biziko garen komunitate bat eraiki nahi dugu. Bertsoak kantatu nahi ditugu. Arina eta fandangoa beldurrik gabe dantzatu nahi dugu. Gure isiltasunen eta oihuen jabe. Gure aukeren jabe izan nahi dugu. Komunitate bat, non erasotzaileak baztertuko ditugun eta erasotuak babestu. Komunitate bat, non garrantzia gehiago izango duten erasotutako emakumeek, erasotzaileek gure inguruan sortu duten deserosotasunak baino. Aldiz, herriko udalgobernuak bi kasuen kudeaketan erasoak jasan dituzten emakumeek egindako eskaerak ulertu eta haien nahien arabera jokatu izana garrantzitsua izan da. Hedabideen kasuan, komunikabide hegemonikoen zabartasunan ekidin eta kazetaritza feministatik emakume hauek guztiak errespetatu eta babestu dituzuen kideak zaudete. Baita gu babestu gaituzuenak ere. Ez duzue zurrunbilo mediatiko hau elikatu. Denak ez du balio albiste baten truke. Gu ere bagara komunitate honetako parte. Guk ere partekatzen dugu tristura. Ezin sinetxia eta amorrua. Jakitun gara familian saminaz, familia guztienaz. Baina inork ezin digu eskatu, ez guri, ez kaltetutako emakumeei, guk kudea dezagun erasotzaileek eragindako kaltea. Nork bere erabakiak eta ardurak har ditzala. Gure konpromisoa argia da. Erasoak jasaten dituztenei laguntzea, entzutea eta babestea. Berdin jokatuko dugu ohiko justiziara jotzea erabakitzen dutenekin, justizia molde horrekiko mesfidati direnekin, kalean salatzea erabakitzen dutenekin edo bestelako bideak aukeratzen dituztenekin. Beti ere, infantilizatu gabe, ahotsa lapurtu gabe, Euskal Herriko mugimendu feministak beti egin izan duen bezala. Eta nola ez, eskerrik beroenak, erasoak berriro errepika ez daitezen modu batera edo bestera salaketa egin duzuen emakume zein neska gazteei. Mil esker erasoak salatzera ausartzeagatik. Zuek emandako urratsak erasotzaileen impunitatearekin amaitu eta indarkeria matxistari aurre egiteko indarra dira guztiontzat. Feministak, Hernaniko koordinadora feminista. Infeminista, Iruntzen lezoko emakume taldea, Iruñerriko asanblada feminista, Kalamiak Bilboko Alde Zarreko talde feminista.